Badakizu argazkiak egiten, ziur? Deustuko Unibertsitateko Euskal Irakaslegoan argazkiak egiteko trikimailuak, trukoak eta modu onak erakutsi eta argia eman ahal dizugu nahi baduzu. Teknikak, eragozpenak, hobekuntzak, antolaketak, konposizioa, enkuadraketak eta abarrak erakutsi ahal dizkizugu nahi izan ezkero. Eta euskeraz gainera. Zure argazkiak hobetu nahi badituzu, zure lagunek esatea nahi baduzu ze ondo dagoen argazki hori eta horrelakoak nahi badituzu, hemen daukazu aukera euskeraz praktikatzeko eta argazkigintzaz gehiago jakiteko. Zatoz gure.